Eguerdion, Joseba. Hemen gaude Oiartzunen Labore Barso Kontsumo Elkartean, eta ni Itxaso naiz bertako bazkide eta kudeatzailea. Ni Jon naiz, produktu taldeko kidea, nahi badezute etorri gurekin, proiektua ikustea. Labore Barso proiektua 2017an sortutako proiektu bada. Azkenean elkartu ziren 150 bazkide inguru. Alde batetik gure elikadura beharrak osatzeko familia zainduz eukitzaleku bat nun erosi ditzakegu produktu horiek, eta beste alde batetik elkartzen da hemen oarsoaldean lehen sektorearen gainbehera eta langabezi tasa altu bat. Hemen erosteko berez bazkidea izan behar eta urtean kuota bat ordaintzen da, eta kuota horri esker urte osoan zehar prezio merkeagoak ditugu produktu guztietan, eta gero egiten dira ere bai kanpaina bereziak. Gaur egun 1030 bazkide gara. Laboreren filosofia da bertakoa, garaian garaikoa, aldela modu agroekologikoan ekoitzia, eta nolabait baldintza justuetan. Guretzako dendaren antolamenduan argi eduki duguna da, zu sartu eta lehenengoa ikusten dezuna da bertako produktua, 0 kilometrotakoa. Asko dugu Oiartzungoa, badago Lezo, Astigarraga, Orereta, Hernani, Fiskat, hemen inguruko produktua. Txarteletan beti dago informazio guztia, hau da, ze produktu den, prezioa, nori erosi diogun, nun dago ekoizle hori, eta ekologikoa den edo ez den. Gero, onerago hasten dira urte osoan ditugun barazki eta frutak. Gero, horko sekzio horretan dituguna dira kontserbak, ekoizle txikien produktuak eta bertakoa. Gure filosofietako beste ardatz bada ahalik eta hondakin gutxien sortzea. Hori dela eta ditugu zerealak, lekaleak, fruitu lehorrak eta pixura erosteko aukera. Baditugu oialezko poltsak, erosi eta bakoitzak hartzen duela nahi duen kantitatea, edo badaude paperezko poltsak ere bai, baina murrizten dugu ahalik eta gehien plastikoaren erabilera. Hango frigorifikoetan hemen daude esnekiak, gero hemen haragiarekin hasten gara, arraina, adibidez jogurrak erosten dira litroko botiletan, eta hurrengo erosketan botila hutsik itzultzen dezuna, deskontatu ite zaizu, ez? Eta horrela nolabait egiten diogu beste bizitza bat eman botila horiek eta ekonomia zirkular bat bermatzen dugu. Momentu honetan, produktu taldean, alor ezberdinetako jendea gaude, biologoak, ingurumen teknikaria, nekazal teknikaria, nutrizionistak, eta danon artean, hemen dauzkagun 2000 produktu horiek aztertzen ari gera, produktu osasungarria izan da dela. Dendaia ikusi dugu, orduan pintxoa prestatuko izuet. Pintxo izango da bertako ekoizle txikien produktuekin, osatutako pintxo azkar bat. Kasu honetan ingo dugu getariko hegaluze eta antxoa Ibarrako piperrarekin. Dendaz aparte, Laboren badugu sukalde bat, eta sukalde honen helburua azkenean da nolabait kontsumo ohiturak edo nahi ditugu eraldatu. Orduan, hemen egiten ditugu ekimen desberdinak, baitzaldiak, sukaldaritzako tailerrak, sukaldaritzako ikastaroak, eta bukatzeko jarriko duguna da Ibarrako piparra. Orduan, hemen duze gaurko pintxoa. Bale, Joseba, espero dugu gustatu izana, Labore eta Itxasok egin duen pintxoa. Eta gure aldetik gonbidatzea, hona etortzea, ze hemen zainduko zaituztegu, eta zuen erosketa autoarekin zainduko duze familia, ingurumena eta inguru soziala, eta noski bertako ekoizleak. Agur!